Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta zorionak Menane Oxanda Baratzik, Ricardo Arregi sarien ohorezko mugarria eskuratzeagatik Irulegiko irratiaren sortzaietakoa izan zen. Zainen garrantzitsuak izan ziren irratiak Euskaldunen gana heltzeko eta tokian tokiko eta Euskal Herri osoko berriak emateko. Gaur iragarriko dituzte kazetaritza eta komunikazio sarien finalistak, eta ni hemen txegeratuko naiz horien berri izan arte, ni ez naiz mugituko. Piztu kafe makina eta geratu gaitezen etxe barruan, goxo. Atea ireki behar da, noizean behin. Eta kanpora atera, lehenik eta behin. Aurpegian joko dizu. Orduan, goxo egoteko eta saioari hasiera emateko artea eta musika uztartuko ditugu. Izan ere, gaurko egunez duela 230 urte zabaldu zituen ateak Parisko Louvre museoak. 1789an hasitako Frantziako iraultzak monarkiaren abolizioa ekarri zuen eta ondorioz Louvre jauregia funtzio artistiko eta zientifikoetara bideratu zen. Gauzak horrela, 1793ko azaroaren 8an, alegia gaurko egunez, museo itxura hartu zuen. Erabaki txundigarria izan zen, jabetza errealeko ondasunak nazionalizatu zirelako eta sarrera librea zelako, ez baitzen soilik elitetara mugatzen, eta ez baitzen bisita hitzartuen bidez arautzen. Rendez-vous par mauvais temps nous perdre au Louvre tous les deux. De la tour, de la croix, de l'amour. Hurrengo hamarkadetan itxi eta iriki ibili zen museoa, baina Napoleon Bonaparteren garaian desente handitu zen Louvreko bilduma. Izan ere, konkistatutako herrialdeetatik obra ugari ekartzen zituen. Horietako asko itzuli behar izan zituen, baina beste batzuk betirako gelditu ziren Parisen. Tartean, Kanako esteiak, Paolo Veronese, italiar pintore manieristaren margolana, Giokondaren pare-parean dagoena. Giokonda aipatu duzula, badakizu nazien okupazio garaian museotik atera zutela izkutuan eta 6 aldiz aldatu zutela lekuz. Naziak iritsi baino 10 egun lehenago ambulantzia batean atera zuten Mona Lisa Louvretik eta salbatu egin zuten. Ulela. Mona Lisa, men have named you. You're so like the lady with a mystic smile. Is it only 'cause you're lonely? Egun museoko ikur nagusiena da La Gioconda, ziur 1000 argazki ikusi dituzuela, edo zuetariko asko aurrez aurre ere egon zaretela, baina oraindik ezagutzen ez baduzue, 10 pelikuletan ikusi dezakezue. Bertan grabatu zuen Jean-Luc Godardek Bande de Parte grabatu zuen eta estena ikonikoa aparitu zigun 3 lagun Louvre museotik korrika. 9 minutu eta 45 segundo dira hautsi beharreko errekorra. Narratzaile orojakile baten ahotsa kontatzen digunez, Amerikar batek denbora zehatz hori behar izan zuen Louvren barrena ibiltzeko. Marka hori hautsi nahian, Odile, Arthur eta Franz Louvre museoko aretoak zeharkatzen ari dira ziztu bizian. Guk azkarrago egingo dugu Louvre museotik buelta bideoklip baten iraupenean. Take a top shift, call my girls and put them all on a spaceship. Hang one night when young say I'll make you famous. Have you ever seen the stage going ape shit? Step my money fast and go fast like my Lambo. 2018ko udaran, Beyoncé eta Jay-Zik Ape Shit abestiaren bideoklipa grabatu zuten Louvre museoan. Museoak gerora esan zuen bisitaldi asko izan zituela bideokliparen ondorioz. Bideoklipean Mona Lisa, La Pieta, La Victoria de Chamotracia, Madame Recamier eta beste hainbeste artelan ikusitzakegu. Louvreko museoaren webgunean ibilbidearen mapa ikus daiteke bideoklipeko pausuak jarraitu nahi dituenarentzat. Baina hau ez da izan museo batean grabatu zen bideoklip bakarra.
with me, baby, going one-on-one. Be my sweetheart, What you think about? What you think about you and me, baby, going one-on-one? You wanna Casanova? I know that you'll be true. Atzo presio Maria Carey abeslariaren All I Want for Christmas abestia entzun genuen bigarren kafean, bai denboraldia hasi omen da eta baina Gabon kanta hori ez da Maraiaren bakarra. 1988an Bilboko Guggenheim Museoak ongi etorria egin zion Maria Carey abeslariari. Germain Dupri rap abeslariarekin batera Sweetheart abestiaren bideoklipa grabatu zuten Bilbon. Eta 2017an oso gurea den artelan baten aurrean, bideoklip bilduma ederra grabatu zuten Reina Sofia Museoan. Picassoren Gernika artelanaren aurrean hainbat artistek kontzertu akustikoak eskaini zituzten, eta gerora Suena Gernika izenpean argitaratu. Hau Catalina da. Mano aquí, Catalina, ponme la mano aquí. Ponme la mano aquí, que la tiene fría. Mira que me voy a morir. Gernika artelanaren 80. urteurren ospatzeko egin zuten eta bertan aritu ziren Amaral, Cristina Rosenbing, Iban Ferreiro, Jorge Drexler. Eta euskaldunak ere ezin falta Belako taldea aritu zen saio horretan egodun beleak abestuz. Baita ingelesezko Stumble edo Two-Faced Simulation ere. Ipa itzagun museoetan bideoklipak grabatzen aritu diren euskaldun gehiago. Izarok Eider Tabakaleran grabatu zuen, eta Ventanas Cerradas Igartu Beiti Baserri Museoan, adibidez. Eta entzun beharko genuke, baina ez du... Siempre has dormido tranquila, casi siempre boca arriba. Nunca he podido entenderlo porque yo no. Dicen que vuelven los pájaros una vez en diciembre. Vuelven cada vez que yo pongo una mano en tu vientre. Y ahora estoy mejor. Revolta Permanentek K1080 abestiaren bideoa Amudioko Betek Teknologia Museoan grabatu zuen. Eta Sutagartaldekoek zain zure zain abestiarena Azpeidiako Trene Museoan grabatu zuten. Zain, gure zain egongo dira entzuleak dagoeneko. Ea gaurko saioan zer kontatuko dugun jakiteko irrikaz. Doinuetatik haratago tartean, balu, artista, poeta, komisionari, bueno, bera kontatuko digu ze mila gauzetan ibiltzen den, eta, por cierto, aukeratu dituen lau abestiak ere, errak. Josune Belete Mendizabalek esan digu asmakizunekin datorrela, zer kontatzen duen. Eta Sarazu Zaila dator elkarrizketa akustikotara gure museo txikira. Azaroak 8 ditu gaur eta asteazkena da entzule ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok eta txuriz jantzita, gartxot, unzain letona, egunon? Egunon, ekipo... Eta zuekin entzule eta txuriz jantzita, goiuri ez eizarandia, egunon? Egunon. Kusi dute baldin eta ez da gize borraskak, ez da gize norantza hartzen badu, zuritu egingo duela bera xamar, eta zuegia Gabon eta negu giroan prestatzen hasi zarete. Hemen elurraz etorrenik etzekiena izketan ari zaizuena. Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 6 eta 60 garrena du, azaroak 8, goizak 10 eta 17 minutu eta hemen zuzenean, 60 urrengo 2 orduetan, nahi baduzu behintzat zuekin bat egiteko. Ongi etorri, bigarren kafera, naiz irratira.
Bagoazen, Louvre museoruntz. Barkatu entzule baina bestiak enduko dugu, zego Juriari ni. Jarri abestia. Ja ez du jarriko? Jo, polita da. Ez abiztako Louvren grabatuta? Ez dago Louvren grabatuta. Badakit, baina Parisen dago. Bai. Bueno, Parisetaz ez egiten du. Parisi buruzkoa da, bai. Bai, ez dugu entzungo. Ala? Beste bat. Bale, ba. All I Zein want naizu? for Christmas is you? Kakazarra. Jo, Atzo jarri zen, nun. Ja. Atsegin ditut zelai berdeak zabaltzen dituzten lehioak ezagutzen ez ditudan hiriak ezagutzen nauten drogak atsegin Goizeko 10 eta 20 minutu, oraintxe zuzenean hementxe naiz irratian, eta maite duten tarteari egingo diogu arrera, eta hortarako gartxotun zain letonak kontatu beharko digu, zen maite duen? Ba, nik maite dut, Goiuriri lehen off-record esan diot, maite dut pasadudan asteburu puska. Ez dakite kulturala den edo humanoa edo bi gauzak, baina ostiralean prima fazie da, ezta? Ez nintzela ondo akordatzen. Prima fazie ikusi nuen Iruñan eta benetan sarrerak lortzea zaila dela eta argatik joan ginen araño, baina merezi duen antzerki puska bat. Da, eta etorri nintzen pixkat horren subidoiarekin, ostiralean, larun batean subidoi horri beste bi pauso gora eman izkion, izan ere kutixiak edo kutixik festivalean egon nintzen, Intxaurrondoko kulturetxean, balio dute kolektibo erraldoiak antolatu duen bigarren aldiz festa, eta hor ere barran aritu nintzen, maite dut ere ostalaritzan urte asko igaro eta gero larun batean nola izan nuen alako regresio txiki bat, hori bai parean dana lagunak eta denak edukazioz, eta izugarria izan zen, eta hau dena borobiltzeko igandean andoainen izan nintzen ibilbe diren kontzertua ikusten. Orduan, igande gauean nengoen, bueno, haze asteburu puska pasaduan, orduan, maite dut pixkat asteburu honek utzi didan resaka mota guztiak, bai, bestea ezain beste, baina kulturala eta humanoa bai, izan ere, talentua eta sormena duen izugarrizko lagun pila izan ditut inguruan, eta horrek beti ematen dizu indarra asteari indarrez heltzeko, ez? Goiurizi zarandia zu doni? Ni. Osondo? Nere maite duta. Atzo egon nintzen, itzaldi batean, alokairuko... Itzaldi batean? Itzaldi batean. Zalantza gintzen. Bai, alokairuko sabelen inguruko itzaldi batean, Garbine Biurrunek eskaini zuen, mintzaldia, eta oso interesgarria izan zen, eta esan nahi nuena da, maite dudala, horrelako gaiak, geroz eta gehiago jartzen ditugula mai gainean, geroz eta zalantzak gehiago sortzen dizkigutelako, eta bueno, izena edo ospe hartzen ari dela, alokairuko sabelen kontu hau, edo gestazio subrogatua, edo dena dela, eta ospea hartzen ari dela, praktika txartzat jotzen dugulako, eta ez benetako aukera bat bezala ikusten dugulako, eta hori maite dut, ze ez dauka niretzako, nire ustapalean, ez hanka eta ez buru. Eta atzo Garbine Biurrunek esaten zuen bezala, alokairuko sabelak aipatzen direnean askotan aipatzen da, eta egiten baduzu modu altruistan, ze hori ere gertatzen da, eta askok modu altruistan egiten dute, eta berak esaten zuen, hemen gaudenok, hemen Tolosako areto honetan gaudenok, noizbait egiten balin badugu, aurdun geratzen balin bagara,
Senegalgo emakume batek 47 gradutan haurdunaldi bat jasan beharrez izateko eta jarraitu ahal izateko berak bere lanetan eta bere aisialdian eta bere egonkizunetan eta gero guk hemen ume hori sortu eta berari ematen badiogu, orduan hasiko naiz sinesten existituko ote den modu altruistan haurdunaldi bat aurrera eramatearen kontu hau. Ordura arte kontra eta asko gustatu zitzaidan nola hain argi hitz egin zuen eta nola bildutako gehienek ez guztiek albo batzuk ere bazeuden nola gehienok bat egiten genuen esanez ez duela ezankata ez buru eta hau debekatu egin behar dela. Plazan, arretu zaitut besotik. Indiokarak esan digu nire maite dut eta goizero lanera etorri eta lehenengo goza zuekin esnatzea. Bueno. La autoestima duko digu, Ibai aldamenetik. Akaso ez dizu. Nire maite dut pixkatola harinago da, xalekoago da, baina bigarren kafea goizez egiten hasi garenetik, aurtengo denboraldi honetan, niri normalan kezkatzen hau ahotsa behar bezala esnatzea goizeko 10:00etarako. Batez erola pixkat oztuta balin mazabiltzaera, eta horren biltzen naiz, goiurik gorrotatzen dituen beroketa ariketak egiten. Eta batzutan, batxerik atera eta ona bidean etortzen naiz. Kale bat biratu eta norbait topatzen duzut horren, disimulatu behar izaten da, bestela jende pentsatuko, hau, seko jota dabil. Eta biltzen naiz disimulatzen da, maite ditut, ezagunek parra egiten dutenen, en plan, hau, pitzatuta dago, eta pentsatzen dut, jakingoa zen nuzartan nabilen, akaso pentsatuko zenuke pitzatu nagola. Baina maite dut, eta horre, goiz batzutan ematen dizkitulako momentu grazioso batzuk, eta tira, irriparre batekin etxetik lanerako bidean ibiltzea ere, bada, maitatzeko moduko zerbait. Amen. Josune Vélez de Mendizabal Fernández de Garaialde. Egun. Enekien usoen hizkuntzan aritzen zuenik. Benik ere berotu beharko nuke gaur, esaten diozu? Bueno. Nire maite minduta ere botako izuet gaur. Ze ibili nahi zuenak entzuten. Maite minduta, esatu du gaizki, ez da? Zelan da? Maite duta. Vale, pues nada, venga, ikasi dut. Hilabete eta gero. Minduta balimatu bizitzarekin, onartzen dugu maite minduta. Bueno, batzutan, bai, beste batzutan ezain beste. Baina, bueno, nire asteburuare oso polita izan da, kulturaz betea, lan egitea tokatu zaigu, ez dakit, gaur aste azkena da, baina ez dakit, nire astearen 8. 9. eguna, ote den, ez dakit. Edana jarraian, eta hortzi ibili gara, nire maite duta den Ane Gebarita eta biok, Daisy Crazy egiten, Pez Limboren ekoizpen bat da hori, eta nahiko bi zoro dira, bi emakume oso borrokatzaile eta, nahiko, esango izuet, ibili ginela Aramaioko Elizaren portikoan, apaizak, bigarrenez ez digulako usten sartzen barruka. Pez Limbok antolatzen ditu olako programa batzuk direla antzoko izenekoak, eta orduan antzerki laburrak, bi pieza normalean juten dira herrietara, eta nola herri horiek ez dakaten azpiegitura klasiko bat, antzerki edo antzoki klasiko bat, dagokigun tokian egiten dugu. Eta kasunetan oso polita da Azkoaga, horre Aramaion, da auzo bat mendian dagona noski, eta Elizan barruan egin zuen altraste dantza taldeak dantza, olako ikuskizun polit bat, oso minimal, oso poetikoa, Elizaren barruan benetan ederra izan zena, baina guk beste behin, eta diot beste behin zedula 2 urte ere junginen beste obra batekin, eta kanpoan egin behar izan genuen, baina zergatik? Eta zantzikoten, neskak, esaten duzue, zuen gidoian dago goza dela, ostia puta. Digo, txika, pues eso no es mucho. Bueno, bada, Eliza baterako, eta olako gauzak, eta orduan, asteburuan ibili gara batetik hor, Aramaion, eta bestetik ere Deban izan ginen, Fokupean izeneko programazioan, emakume
emakumeek egindako obretan, eta emakume sortzaileen egitaragua da. Eta asteburuan, anerekin pasa dut, eta begira, berak momentu batean, zantzian, baduka zerbait zuretzako, eta zan nion, zeba. Eta ja, aste gogorra izan da, aurrekoa, egia esan, proiektu bat bertan bera utzi digute, eta, lan asko indugu horretarako, eta, olako bajoiak eta subidoiak, eta, azkenean hemen sortzaileok denbora asko pasatzen dugu elkarrekin, eta hori, han etorri zitzaidan oparitxo batekin, zantzian, kaka bat da, pentsa oso handia denik, baina, detaila batez ere, eta ikusten ari zaneten hori, pinaburu bat oparitu dit, kapeltxo batekin, txintxinare badauka, eta, bada olako krismas, ez dakite, dekoraziorako panpintxo bat, hasiera batean pentsatu nuen berak egindakoa zala, baina ez da, baina esan zidan hori, detaile bat, eta polita da. Oso polita da, eta oso bera da ere, nik esaten nara, ze gainera gureanek orain hilea tintatu du, eta dauka fuksia dolako zerbait, eta, Pazmin honek ere olako koloreko, olako txanoa dauka kolore horretakoa, eta zantzian, maite zaitu dalako, sekulako ilusio intzian, kasi negar. Beraz, oso asteburu polita izan da, eta hori da nere maite duta, ondo esan dut? Oin bai. Oin bai, jolin, bazen garaia. Pues ya está. Vale, hauza desango izut, Josune, gure sari bat daukagu zuretzako. Zeba, ze dakazue, ai, ze. Bigarren kafeko historiako maite dut luzeenaren saria, Josune Belez de Menizo. Benetan! Wow! Hombre, arraroa da, ez izatea, zuek ere luze biltzen zarete, pentsa, eta ni batzutan ere zain, eta baina, gaur, bai, begira, nik berotu dut hotxa, honekin berotu dut. Espideranek esan digu, nire maite duta da gauza berri bat ikasten ari zarenean sortzen dizun ilusioa. Eta gero, zure maite dut eta gero esan dute, ole, tope, hemen da biltza, denak txatean aztuaratuta. Aizue, maite dutak hauek baldin badira, hasiko gara maite ditugun edukietan ere saltxan. Goizeko 10:00 oraintxe, naiz irratian, zuzenean, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta Josune Belez de Mendizabalek gaur zera, Dakar, berriz ere galderatxoak edo asmakizunak esango du. Bai, hori da, asmakizunekin nator, galdera batzuk botako izkizuet, musikarekin lagunduta, eta ea asmatzen duzuen zergatik, edo zein da abesti hauen guztien lotura. Hori da asmakizuna. Ipiniko dugu lehena, Inigo, lehena eta aberba. Bai, esan. Nik formatoa zein den jakin nahi dut. Formatua MP3an dozkat. Bueno, eske igual goiuriri gero nere kantak ez zaizkigu gustatzen, eta ere esaten dizu zuri bezala Inigo kendu, ez. Ez, baino, hau da txapelketa bat, lehiaketa bat da, orain abestia entzungo dugu eta esku altxatu behar dugu esateko nik badakitzein den, ez, isilik geratu behar gara. Aria dago, ez iguze kontatu. Baina, ez, kontua da, hau da, orain arte txiribuelta egin dugun bezala, gogoa baldin badakazu hitz egiten duzu, entzungo dugu pixkat kanta, saiatuko gara kokatzen, nahi duenak hori, altxatu eskua, eta esan nik badakit, edo ez dakit, ezaguna egiten zait, izan daiteke, goaz ere bai entzulei aukera hori ematen, zezuek ere ez dakitzu, ez da? Orduan izango da... Bai ezatu behar diazula, ondorin nahi zen audioa jartzen, zenoski, noranekin, nolatkoa zan lehiaketa edo asmakizun formato, ibili naiz audioak ateratzen ikusi gabe zein zen. Alegia, bialdu izkezun linki, jarri hemen grabatzen jugun, eta orduan, akaso nahaztu ditut. Beraz, konfirmatu, hau lehenengo dela. Venga. This ain't no disco. It ain't no country club either. This is LA. All I wanna do is have a little fun before I die. There's a man next to me out of nowhere. It's apropos of nothing. He says his name is William. I'm sure he's Billy or Mac or Buddy. And he's playing ugly to me.
And I wonder if he's ever had a day of fun in his whole life. And we are drinking beer at noon on Tuesday. The bar that faces a giant car wash. The good people of the world are washing their cars on their lunch break. Posing and Hemen zitxoiten, abera egiten nun para. Bai? shiny Datsuns and Buicks. Back to the phone company, the record store too. But then nothing like Billy and me, 'cause all I wanna do is have some fun. I got a feeling. Bale, nik abestia I'm ezagutzen not dut. the only one. Zer? Ezagutzen Nik duzu? abestia ezagutzen dut, bai, baina Baita nik norena ere. dan esateko ere ez da asmatuko nuken. Nik bai. Nik Zuk bai. Bai, Bale, bale. Bai, ti. Esan duzu, edo izan da pi. Ez dugu esan, ez Dut dugu esan. esan. Esan Bale, baino, iruditzen zait. Amar dute edo ez, Vale. ez dakit. Nahi badezu Ez, begira. nik abizena. Vale. Ba, bi eta hiru. Cheryl? Crow. Oh. I like a good beer buzz early in the morning. And Billy likes to peel the labels from his bottles of Bud. He shreds them on the bar. Ba, Bai, asmatu duzue, bete-betean. Ba, esango izuet, Sheryl Crownen abesti hau, 83koa dela. Eta nik enekien oraindikan musikan jarraitzen zuenik. Gero, gainera, kontatu behar dizuet anekdota moduan, Sheryl Crow neri netzat oso gustokoa zen, gazteagoan nintzenean. Garai horretan, begiratu, hau industu behar izan dut, begiratu behar izan dut, eta ikusi dudanagatik uste dut MTV-a, hemen gurean ezarri zela 1987an. Garai horretan, etxean bizi ginen, Nebarrebok, eta orduan hasi ginen ikusten modu pirata batean, esango dizuet, ze guk ez genuen ordaintzen. MTV-a izateko, baina ez dakit, olako eraikin luze batean bizi ginen, luze, 11 pixu zituen horietakoa, eta norbaitek erosiko zuen, edo ez dakit. Zorionez guk ikusten genuen MTV-a, eta hor bideoak gogoratzen dut Michael Jacksonenak ere, hortxe ibiltzen ginen telebistaren aurrean dantzatzen eta imitatzen, eta Sheryl Crow zen bideo hau oso ondo gogoratzen dut, eta beti esaten nuen, zelako hortz ederrak dituen, ni garai horretan aparatuan neukan, Eta, gero ego naiz pizka saltzeatzen, baina igual dago emakume hau, eta bai, urteak daramatza musikan, eta oso ondo asmatu duzue, all I wanna do is have so fun, hori nahi nuenik ere gaur goizean, ondo pasa zuekin, eta Sheryl Crow. Aurrera jarraituko dugu beste batekin, Inigo, eta esango dugu gero zergatik eta... Kontatu dezake bitxikeria bat, abesti honi buruz? Noski. bai. Abestia esan dezuen 83koa dela, ni 83an oraindik jaio gabe nengoen, baina abesti hau nik ezagutu dut, hainbat telesail eta pelikuletan agertu delako. Eta banuen orain buruan, esaten nuen, baina azkeneko ze pelikulatan edo ze telesaietan entzun dut hau. Eta agertzen da, 2015ko Everest pelikulan, dara pelikula mega epiko bat, Jake Gyllenhaal denak nora mendira joaten diren, eta dena negua eta elurra, eta eta Everest munduko mendirik altuena, eta abesti hau agertzen da, eta pixka bat eskemak buskatzen dizkizu. Ze Everestera joaten zarenean, ez dakit benetan pentsatzen duzun all I want to do is have some fun. Agian pentsatzen duzuna da all I want to do is go back home. Igual, oinarezko kanpalekuan mandan gauna. Hor kontuz, bai. Jorrak? Bai. Diskoteka dago? Eta gauza gehiago. Basecamp diskotek. Basecamp diskotek, Basecamp Libertine parties and everything. Ara? Hoi esaten dute. Ni nahi ziniz egun, baina kontatzen dute, bai. Bizka gaizki gero, gero izoztuta. Baina kanpaleku basean, oinarezko kanpalekuan temperatura oraindik ez dain. Eta hor, azpiegitura pixkat dago, eta ardo pixkat egon daiteke, eta bestelako kontuak, bai. Eta hor, saltxa goten omen da. Bai. Eta un Nepaleko gobernuak badaki? Ez dakit, baina, bentaja badago, kanpin dendetan lurraren aurka zaratarik ez dela egiten. Inigo. Ez dago, ez dakit, litera baten wikia, hori ez dago, eta hori abantaia. Baina lozakoak eta... Pestilla. Naz enteratu. Abiadura horretan ez dakit, mendizaleak dira, goimaiako mendizaleak, baina...
Hola ere ez ditut imaginatzen nik, Bale. ez? Bale, ez dakit. Egia da, nola hotz egiten duen gauzak bixi egin behar direla, ez? Temperatura hartzeko, baino. Ez dakit. Bueno, menatik gara sortzen, iruditeri bat, gero etorriko zaizkigula, Edurne Pasaban eta Juanito Iartzabal bronka botatzera. Vale, orduan ez dugu ezer kontatuko, serio jarriko gara. Ez, urrengoa bestiarekin. Inigo, Gartxotek dauka txikipuntu bat, nik daukat txikipuntu bat, eta zuk huts. A ver, baina bezki horrexa da. Gainera duela gutxi. Herrian laizero egon direla berriro. No, nik azken ara datuz. Abai? Abai. Txiki punti. Bale. Orduan zeintzu dia hauek. Hauek dia indusketan nola beste egunan egon ginen hitz egiten indusketei buruz, hortik handoa euren izenburua. Taldearen, kontatzen baldin baduzue. Festival 2024ko konfirmazioen buruan hortxe izango da. Eta tartean, en Acaris Muertos, Brigade Loko, Espalak, Moonshine Wagon eta Txopete hariko dira, baita Sheryl Crow bera, Arde Bogota, hemen ari naizen ni spoiler bat egiten nahi gabe. Pues igual agian napika behar bada. Inigo! Zuk egin duzu txiribuelta, asmatu duzu bete-betean horretan ari nintzen, enuen esan nahi, baina beitu. Bai. Zergatik, etxe markatu bai gauzatik ingo dugu. Baina oso formalizan zara, etzenekien ezer, eta azkenean asmatu duzu, azkarra zara, bero. Claro, nik eguna betan irakurri dut, Queens of the Stone Age egongo zela, eta orduan segituan egin du lotura hori, baina uste beste nonbaitetik zindoa zela, Josune, Ez, baina oso ondo, izan ere, venga, beste kartelean egongo den beste, orain dakigula azken rock festivalari buruz ari garela, eta zuk esan bezala Sheryl Crow datorrela, hau atzo jakin arazi zuten, Queen of the Stone Age, eta beste asko, badago bebai ere talde bat, venga, asmakizun bat, hitz greko baten hasiera daukana, a ber, zein izan daiteke, eta matematikan 3,14 Euskalduna dira. Bai, nortzu dira? Hilda jainkoa naiz eta zuri ez utzi, hostia puta elizetan esaten. Bai. PLT tal izan. Oiek, nortzu dira? PLT ere izango dete, ja rimak ite ditut, PLT izango dete. Bale, izango dira. Itulera, Dimetal jaialdian, esango nuke ezta, izan direla. Iñaki Gereñu lagun eta lankidean izan zen, eta esan zidan ikaragarrizko sasoian harrapatu zituela PLT-tarrak, bai? Bai, badatoz azken rock festivalera, izango dana ekainak 20, 21 eta 22an, eta Queens of the Stone Age, hauek ere 2011an ikusteko aukera izan genuen, batzuk, ona etorri ziren bebai, Gasteiza, festival berara, jaialdi berara, eta bezala, atzo zuten bonoa, olako bono pixkat merkeagoa, eta horre ezagutaraztera eman zituzten hainbat talde beste Espalak. Hauek iaz egon ziren programatuta, baina iazko jaialdi egun batean izugarrizko ekaitza egon zen, eta bertan bera geratu ziren hainbat kontzertu, arratsaldekoak, eta nola ezin izan zuten jo, Espalak, badatoz berriro ekainean. Eta hori zen pixkat lotu nahi nuena musika asmakizun honekin, azken rock festivala hortxe daukagula, ja hasi direla ja, pixkat iragartzen eta batzuk ja emozionatzen gara. Gero kritikak ere baditu, askotan esaten dute festival bat hau dala, pixkat ja kaskarra, beti ekartze dituzte, baina hiltzorian daudenak. Eta grazia itxen dit. Batzuk egia da. Hiltzorian daudenak, batzuk, Alison Cooper eta holan ikusi izan ditugu hemen, eta bai, itxuraz ez daude ondo, baina, Eddie Vedder ere etorri zen bere taldearekin, egon dira oso Blondie ere egon da, karagarriak izan diren batzuk, bai. Baina, pentsamendu hori txiribuelta ematen badiozu, ez da, hiltzorian daudenak ekartzen dituzu zaharrak ze dinosaurioak, baizik eta, azkeneko aukera, pertsona hau zuzenean ikusteko. Azkena. Zenola, hiltzorian dagoen, ikusiko duzu, hemendik urte betera hil egingo da, eta nik esan dezaket, egon nintzela bere azken kontzertuan.
Hori da. Eta batzutan ere, nola, ez dakit hiltzoriat dauden, baina batzutan hiltzen ditugu guk, behitu gaur justo egonaz lagun batekin izketan, ostegunean, hau da, bihar, Nuria Espert dator printzipal antzokira Gasteiza, eta, bueno, agortuak daude sarrera guztia, bueno, batzu behatzen dira hor gaieneroan, baina, bueno, eta hor txibili gara, jungo gara, eta, fijas aitzeste, ese krudelak, venga, jungo gara igual azken egualdia da, ego jurizuk esaten duzula, Nuria Espertegia dauzka urteak, eta, bueno, komentatzen ari da ere iguala kaso bere giraren amaiera dela hau, ez hilko delako, baina igual ja edadeagatik. Azken aukera ematea gauza bada, baina hildakoi aukera berriak emateko aukera badu? Nola? Azkenak? Bai. Hildakoi aukera berriak nola ekarriko duzu hildako berriak? Nik gauzat esango dizuet. Nik ez ditut begiratu gaur Josunek bidali dituen 3 abestien izenburuak. Baina aski ezagunak dira, eta 3. audio hori prestatzen ari nintzela, entzun dut ze talde eta ze abesti zen. Eta orain nago, hemen txiri buelta den, ikusiko te ditugun hauek ere azkenan. Josune, horrekin nabili. Ja, ez, hau da despiste, venga, bota kanta. Botako dugu, ba? Orain ulertzen duzue nire kezka nondi datorren, ez da? Logikoa da edo ulergarria da. Segundu bat, hemen Josune, bai, orain ulertzen duzue nire kezka nondi datorren, ez da? Zure kezka da, The Clash taldea ekarriko duten azken rock festivalera? Hori bai izango zantxiri buelta. Ez dakit, jo Stramer kantuan ikustea horre holtzan, baina uste dut ez dijoala hortik, ez da Josune? Ez. Hemen musikarekin lotura esan dut, benga, beste adar batera saltu egingo dut, eta kontua da, aurreko ostiralean, klub berri bat irekidala, ez klub, esango dut, egitarau programazio berri bat, Inazio Aldekoa liburutegiak martxan jarri duena, eta deitzen da LP-aren kluba. Eta orduan, 15ean behin, Inazio Aldekoan kulturretxean, Florida Parkean dagoen horretan Gasteizen, Joseba Rodrigok koordinatuko ditu saio batzuk nun hitz egingo den musikari buruz, eta aurreko ostiralean London Calling izan zen mintzagai, The Clashen klasiko bat ere bai, eta horregatik ekarri dut musikarekin lotuta. Zer ikusi daukan, ez, azkenara ez datoz, obviously. Baina, bueno, programa hau gustatu zitzaidan. Nuen aukerarik izan juteko, baina... Bueno, bertan uste dut, eta horrela iragarrita dago, entzuteko aukera egongo dela, diskoak entzuteko aukera, hitz egiten duten disko horren inguruan, gero, hausnarketak, berak ere testu inguruan jarriko ditu, eta kuriosoaz, London Callingen inguruan pixkat begiratzen horre nabigatzen eta horrela, talde Britaniar honen 3. estudio lana izan zen, 1979an argitaratu zuten, eta oso kritika ona jaso zituen, The Best of the Bestia, 500 albumen artean zerrenda bat Rolling Stonek zeukan zerrenda horren baitan sartu zen 2003an. Eta ez azken araz datoz, baina esan dizuedan bezala, noizean behin, kulturretxeak hemen Gasteizen LP-aren kluba martxan jarri duenez, aukera izango dugu musika entzuteko eta pixkat gehiago jakiteko.
Ba, zoragarri, barkadi izagutela streaming entzun dutenek, ez zutelako abestia behar bezala entzuten, baina bai, London Calling zen, The Clashen kantu mitikoa, eta... Jarri dut Googleen azkena rock festival jakiteko data zehatzak zeintzuk ziren, ez? Dela ekaineko 20, 21 eta 22. Eta hor agertzen zaizkit jendeak azkenari buruz utzitako iruzkinak. Eta 3 iruzkin diala, iruzkin nabarmenenak, ez? Bozka gehien dituztenak. Eta horietako bat da, jantokiko zerbitzariak ze majeteak diren. Eta pentsatu dut, ze polik zarela musika jaialdi batera, ikusten dituzula ezagizen bat talde, egoten zarela jendea ezagunekin, ez ezagunekin, jende asko dago lanean, eta jaialdiari buruz esateko daukazun gauzarik nabarmenena dan, baze jatorrak jaialdiko jantokiko zerbitzariak. Oso politxeru ditu zait, egia esan. Nik aipatu nahi nuen lengoan aportazio txiki bat bezala horregatik negoen isilik, pentsatzen nahi nintzen. Baina lengoan justo azkenaren kartela anuntziatu zutenean, justo hauen proiektua, Odei Barros atera duen proiektu berriaren, abesti berrian, aipatzen den esaldi bat oso deigarria egin zitzaidan, eta lotura hortik egin nahi nuen zen, aipatzen du hor letretan, irakurri egingo dute, moduan hitzetan, hitzeko herria galdu ote da hitzetan, afitxetan adierazten badu egiten ez duena ekintzetan. Eta oso deigarria irutu zitzaidan zen, ez nago ni hemen festivalen aurka, ez da gutxiago ere, fenomeno bat dira eta denok egin du, baina oso deigarria irutu zitzaidan askotan nola kanpoko eta izen haundi hauek ez, hain exotikoak direlaz, zorionez edo tamalez gureganak gutxi etortzen dira, baina ze arrabotsa sortzen duten ez, eta zenbat begirada joaten diren horretara, eta oso deigarria irutu zitzaidan nola esaten zuen Odeik, askotan afitxa handi hauek ez, afitxetan ez otedan eskutatzen ez duguna egiten ekintzetan. Ez dakit ekintza horiek zeintzu diren, ez dakit hemen askotan guk ere hitzgai ditugun beste proiektu txikiago, edo kontzertu txikiago, edo alternatiboak horiek zaintzea den, edo bestean, ez dakit ze ekintzetaz araia, baina oso digarria egin zitzen zen, afitxa erraldoi bat atera zenean, asko maite dudan artista batek, afitxen inguruan egin zuen errima bat, eta hortaz ari nintzen pentsatzen, bide batez gomendatuko dut azkenara joatea, eta hauen proiektuare entzutea, ni behin egon nintzen, eta Mars Volta ikusi nituen, eta horiek ere ez dira gure ingurutan asko ibili diren talde bat, beraz, hemen bakoitzak aukera ezala nun utzi nahi duen dirua eta gogoa, baina, kuriosidade bezala ekarri nahi nuen, zen errima hori asko gustatu zitzaidan. Love and happiness, something that can make you do wrong and make you do right. Yeah, I'm talking about love. Nik orain galdera badauka zuentzat, entzuten ari garen honen ahotsa, ahots beltza edo ahots txuria da. Azterketa egiten zian lagun batek beti. Musika jarri eta esan pertsona hau, kantatzen ari hau, arraza beltzekoa da, arraza txurikoa da. Hori zaila da, ze badaude, ez, nahasten diren ahotsa. Something's gone wrong, someone's on the phone, 3 o'clock in the morning. Hombre, ez dakit. Zizurkilgua ez da bentzat. Hori... Pixka gehiago. Vale, zizurkilgua ez da, esango du argomanizgoa ere ez dela, Josune. Argomanizgoa izango balitz, esangotuko nuke seguro. Bueno, niretzat beltza da. Nik esango nuke ere bai, baina zu ezagututa ziur gurekin jolasteko asmoa zenuela eta engainua egiteko asmoa, beraz, nik ere arraza beltzekoa dela esango nuke, Darion, ez dakit nungo, Nueva Orleans edo beste Michigan edo olako usai hori Dario, baina zu ezagututa ziur hau Keba, hau da apaiz beltza. Apaiz txuri bat. Ez, beltza. Josune? Nik pentsatu dut pixkat gartxoten modura, Nik uste dut hau txirbuelta asmakizu trikimailua dela. Nik esango nuke beltza, baina.
Txiri buelta da, bai, txiri buelta da. Bueno, Bonnie Bramlett da, Illinoisko abeslaria, blues rock abeslaria. Kurioso da, ze jende askorekin abestu zuen, baina akaso momenturikola gorena Ike eta Tina Turnerren taldearekin bat egin zuenean, Iket neskeak edo Iket taldetxo hartan, izan zen, koroak egiten zituen, ahotsak egiten zituen lehen emakume txuria. Ordura arte, Iketak beti beltzak izan zirelako. Akaso gerora ezagutuko duzue Delanian Bonnie taldea osatu zuen bere bikotearekin, eta tarte batean garai haietan Eric Clapton izan zen beraiekin jotzen, baina bueno, hor aritu ziren George Harrisonekin, Duan Allmanekin eta musiko handiekin. Urte askotan gero eszenati desagertuta egon zen eta 2002an nola itzuli zen, baina kantu hau iragan garai hartakoa da, hain zuzen ere Love and Happiness. Zera izan zen, The Guardian pelikulako banda sonora, hor Kevin Costner eta Ashton Kutcherrek egin zuten pelikula ura, eta kiston kantua da, baina bai, uste dute, hor jolasan ibili nahi nuen zuekin, gaurko egunez hain zuzen ere jaio zen, horregatik ikarri dut Bonnie Bramlett, baina bereziki badelako oso hots beltza duen emakume txuria. Hemen jende asko dago kantatzen ja, jende pilotaria kantatzen hor bai. Love and Happiness ez da Al Greenen abestia? Love and Happiness Al Greenen abestia da. Izan liteke original Al Greenen izatea bai. Baina The Guardian entzako Bonnie Bramlettek egin zuen bertsioa bai. Baina hemen ahots asko daude, ez da zein diren beraz gain kantatzen ari denak, baina kantuaren sarrera Bonnie Bramlettek egiten duen. Love and Happiness honekin agortuko dugu Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde, eta astelenean ondo bidean ikusiko dugu berriz ere elkar, Josune. Hori da, bai, hemen egon gara, por cierto, puntualizazio txiki bat, azkena rock festivalaren arira, bai, kritika ugaria dauz, eta Instagramen ikusi daitezke, aipamenen artean, batek galdetzen du, aurten, garagardoa zein izango da? Ze hor txibiltzen diare babesleekin eta ez, bakoitzak berari ez. Eta iaz, Lierrek ireki zuen azkena rock festivala, esan behar dugu, urtetan jungarenok, kritika egin edo ez, gero olako gure inkonkluentziak ere baditugu, baina jungarenok, hasierako ordu horietan, 5etan, eta jende gutxi zegoela urtetik urtera, gero eta jende gehiago, iaz Lierrek eman zuen kontzertua, impresionantia. Dan eman zuten, eguzkia aurrean zutela, gorrituta tomateak ematen zuten, dana gaina kainero egin zuten, eta, abeslariak berak esan zuen bezala, gutxi itzen dut, ze denbora gutxi daukagu, eta nahi ditugu ahalik eta gehienak jo. Eta holan izan zen. Orduan, euskal taldeak ere bai ibiltzea horrazkenan, puntazo hutsa da, eta publikoak oso ondo erantzuten du. Gure euskal taldeak, agur talde. Agur Josune, izan ondo? Lierren hasi kantu honekin egingo ditu eguerdiko 11etarako bideko minutuak, hemen Arima Soulekin edo, Lidia Intxaustirekin kantatzen, Lider Hernando, eta bide batez, bota bistazu bat Lier taldearen urrengo kontzertuei, azken kontzertuei, alako geldialdi bat, edo geldiune bat egingo duelako taldeak, eta tira, Euskal Herrian alako zuzeneko indartsua duen talde asko ez dira izango, eta ziur merezi dizuela Lier han edo hemen ikustea, geldialdi horren aurretik ondoren, bele izango da, Lider Hernandoren proiektua, tartean Inigo Etxarri eta bestien bat izango dira, baina, Lier bere horretan, ez dakit zuzenegotan Inigo Etxarri egongo den, badakit produkzioan eta liderekin badabiela belen, gartxot, horregatik esan dut. Bai. Akaso zuzenekotan ez nago ziur. Baina uste dut baietze, hori da daukan ideia oso kerrezpanabil, baina tira. Bat edo beste, bele izango da nolabait Lider Hernandoren ahotsa entzuten jarraitzeko aukera, eta bestein bat taldeekin ere, entzun daiteke euskal ahots berezienetako bat, hain zuzen ere, gospel giroan ere askotan aritzen delako lide, eta badagoelako horre zerbait berezia, bere ahotsean. Momentuz, Lierren agurre hilabete hauekin gozatu behar. Aski dut zure esku ekin.
ez, okurritu zait ere, Josunek ekarri digun festivalaren arira ere, eta berriz diote, hemen ez gabiltza kritikatzen, baina oso interesgarria da bidez, eta uste aipatu genuela hemen ere bai, behin baino gehiagotan, azken arrok ere, pixka bat azaltzen du Urzelaik bere sufestak iburuan, eta oso interesgarria izaten da, alako festivalek ze funtzionamendua duten ezagutzea, zen askotan kritika ere nahiko merke egiten du jendeak, ez? Datuak izan gabe, gustatzen etzaiolako eta purrustaka aritzeko. Bueno, festivalak badituzte bere argi ilunak nire ustez, jende askoren aurrean ere Lier bezalako talde batek jotzea bada aukera handi batez, zure eta euskal taldei pixkat bidea egiteko, egia da ere horratzen askotan interes ekonomikoak izaten direla, askotan ez, beti, kulturalak baino gehiago, baina bueno, gomendatu nahi nuen ere, hemen entzule batek irakurri ez badu, aipatu genuen bezala duela hilabete batzuk, Jon Urzelairen Superstak, zen pixkat hemen inguruan ditugun festivalen inguruko oso analisi sakona egiten du, posizionatu gabe gainera, esango nuke, informazioa eta datuak mahai gainean jarriz, eta bueno, ze auto egiten ditugun, ze kontsumo joera ditugun, eta noragoa zen jakitea, niretzako beti da interesgarria. Gero bakoitzak, gozatu dezala musika nahi duen eran eta lekoa, baina hortxe nere gomendio. Eta aipatu duzunaren arira Gartxot, askotan jendetzaren aurrean, milaka pertsonen aurrean aritzeko aukerak Euskal Hiriburu batzuetako, Euskal Hiriburuetako festa nagusietan, aste nagusietan, San Ferminetan edo gertatzen dira, normalean mainstreametik gertuago dauden euskal taldeentzat izaten da aukera, horrelakoetan aritzeko, eta mainstreametik pixkat kanpogo daudenentzat, akaso jaialdiak dira aukera hori, ez? Beraz, zureari nolabait hau gehitzearren, badute bere alde ona ere, Lier nekez ikusiko genukeen Donostiako edo Bilboko edo aste nagusian, ez, jotzen, beste, estilo batzuk lehenesten direlako normalean, ez? Bai, guztiz ados. Gaur banekin nola irten, gaur banekin nola irten, gaua azkar da. Eta bai, oso musikal gaude gaur, asteazkena delako, Gartxot etorri delako, auskalo, ala behar duelako, edo ala suertatu delako ere, gaur Josune Belezen Mendizabalek ere txiribueltan musikaren giroan ekokatu digulako, baina Laister Sara Zozaia izango dugu gure estudioan, gure laborategian soinu probetan, zer askatu dugu Sarak? Pianoa, zuen pianoa, gure berzarra, eta mikrofono bat. Eta monitorea. Bai, hori, baina negoziatu egin bardu orain etortzen denean Gartxot. Bai. Monitoreak laguntzen dio abeslariari, baina pixka zikintzen du. Hau dira, ikusiko du, ea. Bueno, Sara kiston tipa da, seke negoziazio lasaiak hori da, ikusiko du, hor, entente kordiale bat bilatuko du. Baina, tira, tartean doinuetatik haratago podcasta ere prestatu digu Gartxotek, bitarte horretan ariko gara soinu probetan, eta Gartxot lehen sarreran, nolabait aipatu diguzu, balurekin ariko zarela, eta benetan interesgarria izango dela baluren tarte hau. Bai, eta interesgarria da ere, nola bizitzak satelite ok batzen gaituen, zen izan ere, balu ezagutzen nuen sarean egiten duen lan itzelagatik, baina bizitzak ala nahi zuen, eta duela batzuk ere parez pare hartu genuen kafea hor, Donostiko kota hon, eta hor orotu zitzaidan, hau doinuetatik haratago eta ekarri beharko du zen. Beste gauza askoren artean, poesia, pintura, grafitia, interbentzioak, beste gauza askoren artean oso musika zalea zela nabari nion, eta, entzungo dezu eta zergatik ekarri nahi izan duen gurera asko gustatzen zait. Doinuetatik haratago, astero gauza berri bat deskubritzen duanean, eta gaur ere hala izango da. Edo alizatea espero dugu, baldin eta lortzen badute, zuek behar bezala, entzutea, balu entzungo dugu segituan, eta tira, horre gehitu behar dugu, gaur bertan estreinatzen edo orkesten ariko diren, zorutan zen orkezpena, baina Jon Maiaren lan berria aurkeztuko dute, eta diskoaren diseinuak edo barru hori baluren eskutik izan dela, eta tira, lenguan aurkeztu genuen hemen zuekin Jon Maiaren azken lanaren aurrerapen kantua, Silvio Rodríguez euskeraz kantuan duen nostalgia kantu hori, eta balu proiektu horren parte ere izaten ari da nolabait.
Kaixo guztioi eta ongi etorri doinuetatik haratago saioaren atal berrira badakizu hemen, astero elkartzen garela, jendearen kantu kutxun batzuk ezagutu eta gure belarriak doinu berriekin goxatzeko. Aste honetako gonbidatua Balu da, artista izugarria, nik sarean ikusia nuen bere lana, baina sorta izan nuen duela aste batzuk parez pare berarekin elkartu eta ze tipo handia den ikusteko. WhatsAppetik eskatu diot bere buruaren aurkezpen txiki bat egin dezan, 4 kantu kutxunak aukeratu baino lehen. Ea zer kontatzen digun. Haupe, egunon gazte, zer di hau. Baluneok, artista, galerista, komisario de exposiciones, poeta, txekia dia zema gauza. Hemen egon Madrien, gaina, erakusketa bat montatzen, galeri baten, kolektiba bat gainez, oitako artista bat, udane juaristi da, udatxo, azpeitiarra. Eta, hemen pasatzen dizkizut nire abastiola kutxunenak, eta, bat izango zian kuenta CPU-ena, el Club de los Poetas Violentos, kamikazek abestindik, oso lagunek, eta netzako oidek mantra bat bezala, ez? Azkenen abestik esaten dikenadek mobidasko pasatzen dituk, eta azkenen zein zeok hor ikin, ez? Con cuántos crees que cuentas? Oso, netzako dek mantra bat bezala, eta oso gainero dek. Cuando cuenta, con quién quedas, ¿qué te cuentas? ¿Con cuántos cuentas contado? ¿Con cuántos has contado en capítulos complicados? Con coco quemado, calendarios caducados, cuando las cosas han cambiado, vidas con días contados, conflictos, canteos, con las cuentas no cuentan, colegueos, ¿no? ¿Qué cuenta? ¿Con quién compartes 50-50? ¿Con quién concuerdan las cuentas? ¿Qué? ¿Con quién, ¿Con cuántos crees que cuentas? ¿Cuánto crees que te consienten? Cambios de comportamiento, contratiempos, conceptos contrarios. ¿Quién no quiere confirmar sus corazonadas? Calcular cada cuestión con calma. ¿Quién quiere cargar con conciencia contaminada? Confusiones, claro, se cometen equivocaciones. ¿Quién cumple condiciones? La cuestión es callar cuando conviene, contar con lo que tienes, coger lo que viene, controlar las coteles, conseguir lo que quieres, cuidar quien quieres. Crónicas de casos crónicos, currículum en las calles, cabrones conocidos. Quien corre cae, cuando caes, ¿quién cae contigo, ¿Quién? ¿Quién cae contigo? ¿Cuánto crees que cuentas? ¿Con cuántos crees que cuentas? ¿Custo? Casos complicados. Kamikaze, colando caguetos. Cuidadito.
Beste bat izango zian ukatu egin behar nizun zoriona, Katamalona. Iruditzen zaiakelako abeste bidekela musikaldetik eta oso potentea eta oso tristea aldi beren, baina oso potentea. Gero beste izango zian Negu Gorriak, Malkoak, lehenengo diskana. Nei abesti horrek me teletransporta umean itzenen ez, hor Ormaiztin, akordatzen neok Ormaiztiko piztinan, eta egia esan, jende askok beste abesti batzuk aukeratuko zizkian, baina honetzako oidek Negu Gorriakena oso politxe. Besterik ez zaitut elkarrekin egiten ikusi eta ez dut
Eta gero, ja, pa cortarnos las venas, izango zian la gran broma final, Nacho Vegas. Bueno, ba, danak dakiguna ez, holako esperientzia bat eukitzen deunen amodiokin eta hausten danen, gero suertatzen den gauzak, ba, batzuk ezie hain onak eta bueno, reflexio bat, ez? Eta, bueno, abesti hori netzako dek, osea, ja, etxea juteko, ja, lota. Así que, bueno, hoik dituk nire kantuk, ea gustatzen zaizkiken, eta ea laizte eroten gaituken. Venga, azte, aio! Eskerrik asko, Balu, zure gizatasunagatik eta zure aukeraketa bereziagatik. Ea laster gauden bai, ez da seinale txarra izango, baina bitartean zu gomendatutako Nacho Vegasen La Gran Broma Final abestiarekin emango diogu agurra gaurko saioari. Eta zuri entzule, urrengo astean elkar entzungo dugulakoan, jasotazu, besarka handi bat. Aio! Dejan los tambores de tocar y un gong anuncia la retirada. Se discute la capitulación mientras de fondo suenan carcajadas. Obtuve por mi miedo a no padecer 5 años de indolencia. Es la semana grande de la crueldad y en nuestro honor celebran una fiesta. Yo me limitaba a contemplar la misma grieta de la pared. Alguien dijo habrá que demoler, no sé cómo no lo vi llegar. Era el día de la gran broma final. Ha cundido el pánico en Madrid. Salen fotos en la prensa rosa. En la alfombra roja habla el escritor. Él sabe cómo se hacen bien las cosas. Puede que el tiempo me dé la razón, pero no queda tiempo. Hoy es el día en que 2 planetas se estrellarán. Mientras tú concedes entrevistas y ahora ya me empiezo a preguntar ¿cuál de estos chistes es el mejor? El del día en que te hablé de amor, sabiendo que daban temporal, o el del día de la gran broma final. Me presenté ante ti, en parte agua y en parte sal. Lo que no se puede desunir es lo que nos habrá de separar en el día de la gran broma final. Hay quien decía que era grande y fuerte nuestro amor, y sí, como las torres gemelas recuerdas allá en Nueva York, y cuando sabes que algo puede ir mal y estallará delante de ti, cuando no es posible ser feliz y te asustas como un animal. Es el día de la gran broma final. Cuando griten en voz alta
que tu amor entero fue una estafa y tú protestes, pero no haya un alma allí para escuchar. Es el día de la gran broma final. Ya nada será igual tras el día de la gran broma final. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Sentitu da bakarrik. Sentitu da bakarrik. Ni gozturterekin primer amor. Elurra nara egin edota arratsaldea misti xamar egon, gure barnean eguzkia ari badu, gure asmoa uda bada, liliak lo bratzen dira. Ondoren kantu bihurtzeko, eta azkenik, ainguren gixan askatzen ditugu bizitza deitzen dioten honetan. Errepiderik errespetatzen ez duen karabanan. Oraindik ere gogoan dut biok nerabe edo ginenean gure gaurko gonbidatua ezagutu nuenekoa. Baita beregan ikusi nuen sensibilidade eta musika hautemateko modu bereziare. Gogoan dut gainera aitortzen niola errepideari bakarrik ekin behar ziola. Askotan beharrezkoa bezain pisutsua izaten diren bide lagunak baztertuta. Horregatik, lehengoan sentitu nuen bere lan luze entzuten ari nintzera alako postasun ilusio eta arrotasun erraldoi bat ere. Sara Zozaia dugu gaurkoan gurean, nara lehen lan luzea esango nuke aurkezten, eta parean lagun handi bat duenaren lasaitasunarekin gozatuko dut nik gaurko elkarrizketa, etzazuela dudarik euki. Ongi etorri Sara eta eskerrik asko gure gonbita onartzeagatik. Kaixo, egunon, oi esker zoi. Egunon. Lehenik eta behin hasiko naiz, asteburuan pare bat kontzertu egin dituzu, okerrez banago, aurkezpen ofiziala esango nuke, galdetu nahi nizunea ajea pasata, edo oraindik ere nekea gorputzan duzula, nola pasau duzu asteburua? Nola heldu diozu aste berri honi hainbeste denborako lana aurkeztu eta gero? Lehenengo, ze aurkezpen polita, eskerrik asko. Ez horregatik. Eta gaia da, azte hau zela pixka bat, nire buruan zen egun oso markatu bat, ez? Lehenengo kontzertu horiek eman eta gero, neukan duda hori, pozik egongo naiz, utxe sentituko naiz, agian dena oso ezkatera da, ez dakit ez duda horiek nezkan eta agia esan gauzak ondo joan dira, oso gaizki baita ere, teknikoki eta egon dira arazo batzuk eta nahiko gogorra izan zen hasiera Bilbon, baina orokorrean uste dut geneukana eman degula, erakutsi degula hainbeste atzan egindako lan guzti hori, eta nago super pozik, osezakit lasai nago. Geroago sartuko naiz diskoaren xetasuna, baina pixkat aipatu dezunaren arira, lehengoan hitzein genulako ere, jendeak jakiteko formatu berri bat aurkeztu nahi izan dezu, orain arte okerrez banago irukotean aritu zara bakarkare, bai, 1000 alditan.
Baina igual, formatu berriek ere behar izaten dutelako rodaje edo deitzen zaion hori, ez? Teknikoki aipatu dituzun gauzaiek, baina bueno, horren gainean intentzioa dago eta hau izango da hemendik aurrera aurkeztuko duzun formatu hau sendotuko da datozen hilabetetan. Bai, da nahiko kuriosoa, ze bai formatua da laukote gisa ez, aurkezten gera, eta bajua jotzen sartu da Paule, baita hautsetan ere, baina sentitu dut kontzertuetan, naiz eta estruktura handiagoa izan eta kapa gehiago, kontzertua dela igual inoiz baino intimoagoa, ez? Eta nahiko kuriosoa iruditu zait kontraste hori ze ez da nahita egin dugun zehose, baina bai horrela sortatu da azkenean. Eta nola, ze polita hori, zergatia edo ikusten diozu hori, akaso, ez dakite, gizatasun kantidade gehiago dagolako eszenatokian, edo lanketarengatik, zergatik uste duzu, nola izan daiteke kapa gehiagorekin, ez dakit, xumeagoa den sentsazio hori lortzea, nola egiten da hori, nahi gabe igual, ez? Bai, benetan ez dela izan zehozela konsientea, baina kontzertua amaitu eta hori sentitu nuen, ez dakit, igual gardenago zala dana, ez? Eta baita igual setlistaren aukeraketan garrantzia gehiago izan duela abestiak berak eta ez da egian ez dakit nola esan intentzio hori batzutan izaten duguna publikoa txunditzeko kriston, ez? Bai, handinai hori edo igual, ez? Bai. Bueno, izan dezala, findu behar izaten dira gauza guztiak, eta nik uste ausardia eta aldatzeko nahi hori, eta zerbait berria eta landu aurkezteko ausardia hori benetan txalotzekoa dela. Nara albumari edo diskoari erreparatuta, 10 abesti dira, 35 minutu dio Spotifyek. Gainera, azkenaldian entzuten ari naizen diskoekin alderatuta ere lan luzea dela esango nuke, luzea ikusten ari garelako 20 minuturen bueltan ateratzen diren diskoak. Zer aldarrikatu nahi zenuen horrela ideia nagusi bezala nara honetan? Oso klasikoa delako izenburuari buruz ez dizut galdetuko, baina bai zer aldarrikatu nahi zenuen hau da, 35 minutu hauetan zer zen ezinbestekoa zuretzako? Niretzat, pixka bat isladatu nahi nuen nire barne genero guztiak, eta nahi nuen publikoak onartzea nor naizena izate horretan, ez? Eta badakit izan dela jende bat, pixka bat, ez duela oso ondo hartu hasieran single bat edo beste, ez? Ezekin oso ondo gustatzen zitzaion edo ez, gustatu behar zitzaion edo ez, hori da gauza. Eta gero disko osoa entzun duenean, ja ulertu du ez, zergatik egin dudan Maitia, eta gero Parece, zergatik postroka eta autotunea ez. Osea, pixka bat guzti hori Dani naizena, eta disko batean sartu nahi nuen, koherentzia batez noski, baina uste nire hautsak ematen diola koherentzia guzti horri ez, eta uste lortu degula. Ados nago, eta oso deigarria egiten ze gainera, batzutan entzulea, akaso danak egiten dugu batzutan, ez? Oso gertuko edo maite ditugun artista edo sortzaioiek gure ustezko koherentziatik ateratzen direla, baina, bueno, zer da koherentzia, ez bali bada norberak egin nahi duena, ez da? Orduan, bueno, ez dakit, kuriosa egiten zaizkit horrelako kritika edo aipuak, zen eri soinu aldetik, eta zuk diozun bezala zure ahotsa alkatesa, hor da, disko osoan, baina niri asko gustatu zait, zure soinu eta esentzia errespetatuz denetarik aurkitu daitekela. Nik ere atzeman ditut, abesti batzuk erritmikoagoak direla bezala, post-rock aipatu duzu, baina nik paisaia etereo eta ambiental horiek ere zuregan historikoki gainera esango nuke oso ohikoak direla, bakarlari bezala ibiltzen zinenean, eta gero ere bere alakotasun bat duten eta oso sentikorrak diren abestiak ere bai, eta bueno, aipatu duzu singela ere bai, akaso joera ez dakit popero edo estruktura ohikoa dituzten piezak ere bai. Zer eskeni nahi zenuen zuk, eta nola aukeraketarik egonda baten bat kanpoan geratu da, horre aipatu duzu sekuentziazioa diskoarena importanta izaten da, ordena, bueno, galdera igual kasu aurrekoan erantzun duzu, baina bai, eskeni nahi zenuen Sara oso bat, ez? Bai, eta bigarren parte bat badago baita ere, ez, aukeraketa horretan, kantak aukeratzeko momentuan,
hartu ditudan kantak, izan dira ilusioa sorrarazten diaten kantak. Sin más, osea, horrela. Eta berdinari naiz egiten kontzertuetan orduan jendak esaten ditu, ostras, ez duzu sartu zakize kanta, ez? Eta ez, ilusioaz didalako egiten. Osea, horretan baitari naiz izaten nahiko zintzon ere buruarekin, eta agin zentratzen pila bat energetikoki zerk dakan orain zentzu eta zer ari dan, ez? Momentu hontan zerrek dakan bizia. Bai, uneak eskatzen dizula, ez? Horre, kuriosidade pertsonal bezala, eta konposaketa hauek denak dira, esan dezagun, azken hilabete urteetakoak, edo badago hemen iraganetik hartutako zerbait, naiz eta iraganekoa izan, unean ilusioa egin dizuna, edo berezia sortatu zaizuna, hau galdetzen dizut, bakoitza bere joera duelako, baina nik adibidez urtean urtekoa sortzen dut, urteak ematen didan horren usta izaten da normalean datorren diskoa, baina zure lehenengo lan luzea izan da, pentsatu nahet ere hemen badagoela iraganeko argazki joietatik birmoldaketak, eta nola izan da iragana eta oraingo unean ilusioz uztartze prozesu hori. Nere helburua da pixka zuk egiten dezuna, ez? Iruditzen zait, azken hori dela pixkat representazioa gian zuzenagoa, ez? Norgaren orain eta zer egiten dugun. Baina egia da, nire nijola beti delay pixka batekin bizitzan, orokorrean, eta sortzeko prozesu horretan baita ere, osea, aztenez gauzak eta bukatzeko denbora asko eramaten ditez, orduan, bai zeuden kanta batzuk pixka bat baita enkistatuta zeudenak, eta nahi nuen, atera eta aztu, ez? Eta horregatik atera ditut kanta batzuk, momentu horretan bai ilusio egiten zidan goiek ateratzea, baina gero egia da ateratzeko momentu horretan aztu nahi dut, ez, kanta horietaz. Eta izan dira kuriosa da, baina jendeak igual gustokoena izan du diskotik, orduan, klaro, pues ez duen hori espero, eta igual hori baita da ez, disko ateratzen dezunen, eta gero bizi hartzen du, bere bizi propioa, eta zuk pentsatzen zerun hori, pues ezaka inungo zakit. Bizi propioa, ari nintzen imaginatzen independizatzen den seme alaba bezala, ez? Hor, ari zinen esaten, bai, aio, Erasmusa ez bueltau. Esan du ez, askatu nahi nuen, eta, bueno, maite dugu iragana unea, baina joan dadila Belgikara, eta urte bete pasa dezala, ez? Komposizioan, pentsatu nahi dut iraganetik badagoela, gaur, esan dezun bezala gaur egundik ere bai, hor, komposizio berrietan bereziki, eta estilistikoki ari naiz, jendeak atzemango ditu eraginak edo ez, izango dituzu edo ez, nola ez, baina interesatzen zait, zure buruari komposatzean ze askatasun eman dizkiozun, eta ze muga jarri dizkiozun, zartzea hau da, ari naiz, instrumentuetaz, izan daiteke, strukturetaz, askatasun osoa izan da, badituzu konposatzean muga batzuk, nola izan da gure buruarekin eukitzen dugun borroka txiki hori? Mugak izan dira pixkat, eta gero gainera nago pixkat triste honekin, ze entzuten dudanean kanta bat, eta muga bat jarri diot, eta gero muga hori dauka denbora guztien enrepit, ez? Osea, eta esaten dut, ostras, ze pena, ze igual, gehien bat estrukturekin buelta bat gehiago edo gutxiago. Eta esaten nuen, eske buelta bat gehiago niretzat bai, baina igual aspertuko da jendea, ez? Edo buelta bat gehiago bai, baina zuzenekoetan eta diskorako erabakiko dut mugatzea, ez, struktura hori. Eta gero entzuten dudanean kanta, esaten dut, beste buelta bat zan, tio. Bueno, baina hori beti pasatzen da, ez? Zuk aipatu duzu abestiak behin kaleratzen bizia hartzen dutela, baina gero ere guregan ikusten eukitzen dutela beti evoluzio bat, ez? Izan direnetik kaleratzean eta hori ere, ez nago hemen animoak ematen, baina igual bai, denoi pasatzen zaigu, Sara, beraz, eta bada puntu bat abesti askatu egin behar dena, ez? Hau nolabait publikatu behar da, erabaki behar da, ez? Horrela, buelta gehiago gutxiago eta askotan, ez, deadline horiek markatzeak zure buruari, horrek dakar, ez, erabaki hau da. Eta gero, gerta daitezke horrelakoak, baina zuzenekoak ere hori pixkat salbatzeko aukera ematen du, ez? Arantzatxo horiek ateatzeko, Sara, zuzenekoak badu, ez, aukera. Bai, eta gainera zuzenekoetan izaten da justo hori. Sobrekompensazioa. Bi gehiago, hori da. Ideia hau pixkat, abia puntu bezala hartuko ez zen, abesti guztiek daukate, ez dakite, igual okerna, baina nire impresioa izan da, struktura, igual autu batzuk nabari dira, besteak ez, buelta batzuk eman dizkiozula gozei, eltzako, dago diskoan Misti izeneko abestia, eta zuk abestian bertan diozun bezala, lehen aldiz entzunuenean nik ere egin nuen,
Eta abesti horrek badauka zerbait, zentzu honean diot, nik nabari diot besteek ez duten gordintasun bortitz bat. Hau da, ematen du hori, ez dakit, botaka edo hori, atera zela horrela eta jakineko nuke, ea horrela den, edo akaso ez. Hau da, horri ikusten diot, ez duela lerro arterik bezala. Badela, iraganeko sentimentu bat, abestia dio bezala, unean horrela atera zen pildora bortitz bat, ez dakite horrela konfirmatu o desmiente, o nola esatea. Konfirmatuko dizut, bai. Edo ez estatu. Edo ez estatu, da. Osa, kanta hone dazka pixkat bi parte, alde batetik. Normalan lehengo sortzen dudana da struktura eta melodiak ez eta harmoniak tal. Izan zen, eseri nintzen pianora, mobilan grabatzea manion, hasi nintzen, bukatu nun, eta demo entzuten badegu, da kantaren berdina. Lo que pasa, letra ez egoen, eta letraren ordez, pues, zer gauza ez, baina melodia, pianoa eta dana, osea, lehenengoan sortu zen, eta hori ez zait iainoiz pasatzen, osea, izan zen... Gutxi pasatzen da, baina, ze kuriosoa den, bestaldetik ere nabari den zerbait da. Eta ez dakit zergatik zen, badituzu ere pianoa, ez dakit protagonista dituzten beste abestiak, hizkuntza berean dauden beste abeste, baina hemen nabari da alako uneko, ez dakit, estanda bat bezala. Eta bueno, balio badizu Skype bitartez ez, baina Facebook bitartez ere utzi ninduten ni, eta igual horregatik empatizatzen nuen abesti horrekin. Inigo, ez dakit lehenengo abestia eskatuko diogun, hemen... Justu pentsatzen ari nintzen. Jendea pentsatuko, hau totoa dia bete egiten dute paripe berdina, justu nintzen pentsatzen, igual lehenengo kantua eta, bai, badaukagu hor. Lehenengo kantua eskatuko izu, zara ez dakit ze jo bardezun, eta jo bardezunaren inguruan zerbait aipatu nahi badezu, entzulearentzat. Honintzen jotzeko edo misti, edo desan, zemen krezon piano dakazu, osea, que... niretzat da hau opari bat. Eta egia da, misti igual, ordu betarako pixkate intensitu. Orduan desan izango da. Baina pixkate hemen ikusten dugu atea dela, ez dakit goizetik hemen da, baina desan entzungo dugu, orduan. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Sara Zozaiaren desan nahi duzunean, Sara. Apenas puede levantar la mano cuando quiere hablar. Que piensa mal de ti. De ti también igual. You are the sun. Hace tiempo que no estás. Hace tiempo que no estamos. ¿Para qué me vas a odiar? You are the sun. You are my soul. You are the sun. Puede que te suene raro. Si no entiendes, siente ya. Would you leave when it's all over? Apenas vi lo que perdí.
de mí para poder intentar ver lo que es verdad, lo que pasó. Odio el frío que me da. Cada martes vuelvo sola. Esta ropa de lama. You are this. Hortxe basara Zozaiaren lehena, eta segituan izango dugu gurera bueltan, gure entrevista setera, Sara, zatuz lasai, eta jarraituko dugu elkarrizketarekin, oraindik beste kantu bat entzuteko aukerare izango dugu, baina asko daukagu galdetzeko eta argitzeko Gartxot. Ba bai, egia esan hemen harina esprestatutako galderei begira, eta leno aipatut lan luze bat bezala, hauteman dudalanik, entzun dudanean. Zuk bazenuen, argi zenuen buruan ala izan behar zuela, esan diguzu, baina nik pixkat bideratu nahi dut galdera, gaur egun badago alako abiadura bat gauzak bere ala ateratzeko, eta hor ere egonda posizionatu nahi zenuen erabatean hor, gaurko elkarrizketan asko aipatzen ari zara jendea diozu orduan, pentsatu nahi dut danak bezala, abiadura horren parte ere bazarela, eta hau ere bazen gauzak nik egin nahi ditudan bezala, eta horrela xeingo ditut, nire labe txikian eta nire patxadan. Hor nola bizi duzu abiadura hori? Hemengo gonbidatu guztiek galdetzen diogu normalean, baina etengabe zaleekin kontaktu hori, feedbackaren presioa, biziri gaudela esan beharra, single atera beharra, bideoarekin, argazkia, newsletterra, nola da bizi duzu konbibentzia hori? Deskubritu dut, pixkat abiadura motela gustatzen zait orokorrean bizitzan, eta komunikatzeko bide ezberdin horietan bai aukeratu dut eta aurkitu dut nire gustokoena dela newsletter gutuna edo eskutitza, eskutitza ez, esan ziaten eskuz ez badago da, ez dala eskutitza. Nezen moduan, baina bai hilabetero bidaltzen dudan letter horretan aurkitu dut komunidade bat sortzeko aukera bat, eta bai entzuleekin hitz egiteko patxadaz, bera iguaita idazten dizkiate letterrak bueltan, eta hori da komunikatzeko moduan bat, ez? Bai Instagram eta guzti hori nien naiz gai iristeko kontsumitu nahiko nuken guzti hori irakurtzera, ez? Orduan jendeak baita ere daka informazio gehiegi. Eta gero baita ere eraberan sentitzen eta adibidez kontzertu hauek egin eta gero, ez? Bainekan olako sentsazio bat zeuzelatu da lan ere barruan, eta lehen zan kontzertu bat egin, eta etiketa guztik ez konpartitzen dituzu, eta hain nintzen pentsatzen, ze pereza, ez? Osea, jendei ez aio interesatzen, nahi ez interesatzen igual, hoi dana replikatzea, ez? Eta igual nahiago dut, komunikatzen duguna igual beste puntu batetik izatea, eta zeuz esateko, ez? Eta ez erakusteko, jendak erakusten duena, ezaken dolera. Bai, ulertzen dizut, eta gainera igual sentitzen ez. Nik uste gaur nabari dala ere zure hitzetan danok bezala prozesu bat bizi izan dezula, bizitzen ari zehala, eta gero eta presentako daukagula esango nuke, guztiok gauza guretik egin behar direla, gure neurritik, eta askotan aipatu zune informazio gehiegikeria horregatik, kompetentziagatik ere, kontzertuak lortzeko behar den hitza, baino inertzia horretan ere ematen duelako hori, beti omar gerala pixkat fluxuak edo abiadura horrek ezartzen ditu neurri hoien menpe, eta esan zaila da hortik alde egitea, eta nik uste prozesu bat ere badela. Ez dakit edadea ere ez den izango, askotan galdetzen diot nire buruari. Baina, prozesu horretan ere, eta oso
ez dakit, sakonegia da igual, edo azaleko egia, ez dakit, baina azken urte guzti hauetan zuri musikak zer eman dizu eta zer kendu, hau da, zure bizitzan ze energia maila du musikak prioritarioa da, ofizioa da, afizioa da, amets bada, errealitate bada, zer da eta zer ez? Uste galatu beharko niola gehiago, ez? Hori nire burari ze da bizitzen naiz musikarekin. Hori da niretzat egunak duen garrantzitsuena. Baina da kasi medio bat bezala, osazakin nola esan. Ez da amets bat, errealitate bat da. Baina baita ere, igual amets batek daukan ilusio hori, igual va a sonar un poco raro, baina, bai, askotan igual idealizatzen dela ez musika ezakize, ni musikaz bizi naiz, ez bakarrik abesten baita, beste mobido batzutan lan egiten, eta musika da beste ofizio bat bezala, igual, eta orduan, konturatzen naiz igual ilusio maila jeisten dela ez, bihurtzen denean ofizio hori, eta era berean baita ere, ilusioa egiten dizkizuna da iguala, abesti brutal bat sortzea, ez edo momentu hori orduan bizi naiz lasai, itxaroten pixka bat beste abesti bat sortuko den momentu hori ez. Galdetzen dizun justo horregatik, ez? Nik ezagutzen zaitut eta badakidalako ere holtza gainean aritzeaz gain ibiltzen zarela, ez dakit, kontzertuak antolatu, kudeaketan, urteak dana mazula gainera, eta horregatik nioen zen, zaude alako sormenaren punto ez dakit abstraktuena eta gozagarriena dena, normalean, orain txaipatu ezuna, eta gero bidea egin behar horrek askotan dituen hoiek egunerokotasun batean bizitzen. Pentsatu nahi dut horrek ere perspektiba eman dizula seriogi hartu behar ez dena ezain serio hartzeko, eta normalean igual serio hartzen ez dugun norbanakotasun hori serio hartzeko, ez? Perspektiba ere emango zizun bi bideo horiek uztartzeak, ez? Bai, kristona, uste dut oso lagungarri izan dela baita gehien bat esan dezuna, perspektiba, ezagutu medioa, ulertu nola funtzionatzen duen, eta gero hortik baita ikasi garrantzitsuna dela bakoitza bere izatea 100%, hor da hola industriak kendu ez dezaken hori ez. Gauza bakarra igual. Gauza bakarra, hori da. Bai, guztiz ados nago. Eta bideo horretan norbanakotasuna zaria, baina asko gustatzen zaidan eta, modan dagoen esaldi bat ere bai, bakarrik ezin da, eta gora gure bakardadea, baina era berean diskonetan, holtzan aipatu zure taldea, diskonetan ere badaude kolaborazio kurioso batzuk, hitz egokiena hori irutzen zait, ezberdinak, galdetu nahi nizun, ni ere konposatzean ala nabilelako zein esango diot eta argi zenituen, bideak berak ekarri dizkizu zurera, badute alako azalpen berezirik, izan ere, Amorante, Bengo, lehen urtean deskubritunen Valdivia ere badago, eta igual gehien argitu nagoena izan da, Valdivia! Liam ere agertzen da ez, inglesez hor marabillosoki kantatzen, nola uztartu dituzu, pentsatu nahi du lagun eta gertuko hauen kolaborazioak zure erreinu personalea, nola izan da hori? Uste dana imaginazioan hasten dela ez, eta kantu batek dauka da igual utxune bat, eta utxune hori betetzeko adiez parezen pentsatzen honostras, hemen trompeta bat izango zen increíble eta nor da, Amorante. Ja, ekartzaizu pixka bat, ez, hemen ze tipua hauts, hau, Valdivia. Nire inguruko ezagutzen ditudan artistak eta igual konexio baita badauzkadana ez, beraiekin hola izan zen, hurbileko jendea momenturen batean imaginatu nuena beraiekin zehoz egiten, eta gero oso erreixa izan da jakitea bai ez, kanta pasa eta baiezkoa danean rotundo, bai, jazta, oso erreixa da ez. Ze ilusio egiten du horreke. Bai, baina gero baita ere, justo atzo pelikula baten ikusi nun, ez ditut egiten, no hago preguntas que, ¿cómo es? Solo hago preguntas de las que sé la respuesta, ¿no? Askotan baita egiten ditugu alderak eta badakigu erantzuna zein izango da, ordan
hor da pixka trampa. Bueno, urrengoan ordun ez dakite, gaur The Clashi eskatu barko dio Hori da, urrengoan, ez? Joe Strumari. Bueno, egingo diot beste trampa bat gartxot. Nahi dute erantzuna badakidan galdera bat egin. Eta da, Sara, joko diguzu beste bestiat. Bagoaz ba, Sara Zazaiaren bigarren kantua entzutera. Ze kantu izango da, bide bat, ez, Sara? Uda. Uda. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Sara Zozaiaren Uda. Begiak itxi ditut gaur. Barea ura esan nola zaude kanpotik ikusi dut nere burua uda beste behin ulertu dut udara betean iraia sentitzen naiz ta besteak ikusi dut edozein kantarekin dantzan egite daki. Hementxe Sara Zozaiaren bigarrena, badator gure entrevista setera segituan, eta sarraskiari ere aurre egin barko dio Sarak. Sarraskia. Saraskia gaur. Goiuri, usten un zurio korretuko zitzaizula, eta hor begiran egon. Tak. Saraskia, asko gustatzen zai. Baina saraskia da pixkat cute. Eta sarraskia da gogorra. Ez dugu imaginatzen Kandido Oranga saraskia. Igual eskatuko diogu gaur Sarari grabatzeko hori da. Bueno, saraskia tarte honetan esaldi randomak hartu eta galderak egiten ditugu, abestitako esaldiak, eta hasi nahi nuke Misti abestiko esaldi batekin, deduzko que está bien estar mal abestiarekin iruditzen zaidalako diskoa
labur biltzen duen esaldi bat izan daitekela, ze abestiak entzuten ari nintzela, esaten nuen, jo hemen badago ez, zaurgarritasuna erakusten du Sarak, eta gero iritsi naizenean deduzko que está bien estar mal horretara, pentsatut, agian hau izan da benetan Sarak diskoa egiterakoan sentitu duena, edo erakutsi nahi izan duena, gaizki egotea ere badela baliozko sentimendu bat? Agian esango nuke dala musika tristea izan daitekela baita ere polita edo esperantzaz betea ez, eta da pixka bat hori musika nondik egiten dudan guztiz labur biltzen du pixka bat esatea bai. Gero topatu ditut horrela antzekotasunak, esan bezala diskoak badu osotasuna eta orduan ari moduko bat edo jarraitzen du, eta orduan abesti batzuetan kontzeptu batzuk errepikatuta eta iruditu zait adibidez ez, Mistin bertan. Pero que queda la mitad y esa mitad no es lo que no es, creía yo. Edo ixan lehenengo egun bat, orain bi, maitian bukatzen bada zertarako da naizen erdi hau, erdi bat nara, erdiaren kontzeptu hori errepikatu egiten da hainbat abestitan, eta hori iruditu zait, bitxia ez, hortik egin dituzu abestiak, pixka bat utxune bat sentitzetik. Erdi hori askotan da referentzia bat denborarekiko ez, eta nola ezakit da pixkat igual baina bai, da handitzen ari naizenen hortan imaginatzen dut nire bizitzaren erdi bat galditzen dela, ez da muga hortara iristen ari naizela, eta ordan denbora horrekiko, idazten dut pila bat denborari buruz, eta gero erarean baita ere erdi hori pixka bat bestearekiko, ez? Orduan da denbora eta bestea. Kontzeptu igual berdin ematen du, baina bi gauza hori dira. Eta entzun dugun uda bestian, esaten duzu, eta beste behin ulertu dut, udara betean iraia sentitzen naiz. Iraia denean, zer sentitzen zara? Nire barruan da oso sentsazio argia, ez? Baina da pixka bat eskolara bueltan zindoa zen momentu horiz, udara bukatu eta estutxe berriakin. Bai, baina da nahiko grisa, ez? Osa da itzulera gris bat, hasiera berri bat baita ere, baina ez da inondik era ezakit. Udara bete hori da horia eta da ondartza eta da ondo pasa, ez? Eta iraia grisa eta pisutxoagoa agian. Eta eroso sentitzen zara, pisutxuago horretan? Bai, batzuetan bai. Batzuetan udara pisutxo egiten zait. Intento hacer que no te duela y es Bai, ez daukate inigo behira egizinen, da bat gehiago, baina ez dakat horrela zuzenean egiteko... Gehien ez ere bat gehiago, ze mistien zuten iritsiko gara huerriko mabietara. Bueno, ez daukat horrela galdera espiziturik gehiago, Sara, eskerrik asko gurera etortzatik, eta bizkat azken galdera bezala, denoi galdetzen duguna, etorkizunari ze tankera hartzen diozue nora eramango zaitu diskonek, nora eramatean nahi duzu, ez dakit, imaginatu zazu zure burua hemendik urte betera, zerk sentiaraziko zintuen arro, diskonek ze nola izan, bide eukiko balu edo. Galdera hona da, ze ez edo gustatzen normalean etorkizunari buruz pentsatzea ez zalako posibilidade bat nire buruan, ezak nola esan. Orduan datorrena beti onartzen joaten ez eta jazta, baina egia da hasi naizen inertzia honekin diskoarekin eta erantzun, jasotzen ari zen erantzun honekin jarraitu nahiko nuke, eta gehien bat nahiko nuke kontzertuak fluidoki iristen ere bizitzara, ezakin dola esan. Osea, jotzen konstanteki ibili, eta horrekin nengo nintzen superpozik. Ondo, ea ala den, guk jarraituko dugu hemen zure diskazoa entzuten, eta zorionak, behon dizula. Mi esker zuei. Eskerrik asko. No somos nada, pero sí tengo que hacerlo bien por ti, por mí, por ser feliz. Mis sí te quiero mucho, mis me salvaste la verdad, y lo peor nunca
Eta gupagoa zentzule, Gartxotun zain letona datorren asteazkenera arte. Egongo batxik. Goiuri bihar arte. Bihar arte. Eta zuri entzule, plazar baduzu, hemen goizeko 10:05. Zuegin izango gara, naiz irratian, bigarren kafean orain informazioarentzat txanda. Keep calm and bigarren kafea.